Horren, hasi gaitezen. Ikusi behar dugu lehendabiziko bihurgailua. Eta igual, ez dakidan sartuko zaidan, ideia menauzteko, bai, hasi gaitezen. Ikusi zagun hau egiteko, bihurgailu. Flash! Analogiko. Digital bihurgailua. Eta begiratzazue. Honi ailegatu behar zaio tensio analogiko bat, eta berak bihurtu behar du balio digital batera. Bakarrik puntu baten bihurketa egin behar dugu, Gero denboran hau errepikatzea, utziko dugu sistemaren esku. Baina, ikusi dezagun zirkuitotxo bat, sartzen zaiola tensio analogiko bat, VH, ditu behar diot, gero esango ditu zeratik, eta ateratzen duela, hausi. VH sartu behar zaio, eta atera behar du zenbaki digital bat. Vale, bien, pues hortako, berriz, daukagunez hemen tarte bat daukagunez hemen, egin behar dut berriz tensio zatitzaile bat. Berriz, izateko tarte guzti hauek hor. Tensio zatitzailea, beste kasuan bezala. Flash kasuan bezala. Tensio zatitzaile bat, maximotik minimora lurrera, hemen kasu honetan, komerzialak lurrera erabiltzen dute, eta tartean, N bit baldin badauka sistema honek, bihurgailu honek, berriz izan behar ditugu, bi berrene erresistentzia totalak. Baina, banatu behar dira horrelaxe, ez jarri balioak, 8 resistentzia, zazpi eta 8 lurrera. Ideia berdina. Zazpi, bale. R baliokoak, eta sistema komerzial hauek, flash komerzial hauek, hau R izan beharrean da. Eta hau R izan beharrean, hemen tarte handiago bat uzten dute. Hemen, 1,5 R jartzen dute, eta hemen 0,5 R. Osotara jarretzen dugu izaten, bi berrene, 8 R. Hau, 3 baldin bada, 8 R izango gintuzke. Baina horrelaxe banatuta. Eta honi, bihurgailu honi, sartu behar zaio, balio analogiko bat, tensio analogiko bat, VH deitu behar diot, zeren hemen gero behar izan behar dugu beste bloketxo bat. VH, analogikoa, Ailegatu behar dela hemendik. Hemen, V analogikoa, deitu behar dio dela, VH, hold. Eta hau bihurtu beharko dugu, balio digital batera, 3 bitekoa. 3, B2, B1. Bale, pues hemen ere zabili behar dugu zirkuito digital bat, zerbait berezia egiteko, ulertzeko erraxa, ez du ikusi behar nola egiten den, baina ideia izan behar da hoxe. Hemen ditugu, zerotik hasten da, bat, 3, 4, 8. Bale. Hemen ditugu tarte guzti hauek. Bat, 2, 3, 4, 6. Zazpi, bai. Eta daukagu tensio analogiko bat. Eta behar dugu jakitea, tensio analogiko hau, txikia baldin bada, pues hemen egongo da. Balio hauen artean, hemen, altua baldin bada hemen, erdian baldin bada hemen. Orduan, konparatu dezagun, hau, guzti hauekin. Konparatu dezagun. Begira, konparatu behar dut, hau. Konparatu behar dut, hau. VH, hemendik pasatuko dut. Hemendik, begira. Konparatu dut VH, honekin. Señal analogikoa, oso altua baldin bada, 5 voltio, 8 voltio, lo que sea, irterau batera egon behar da. Bajuagoa baldin bada, VH, hau baino bajuagoa baldin bada, oza, baldin badago tartenetan, hau maila bajua eman behar du. Orduan, berdina egin behar ditut, balio guzti hauekin. Konparatu behar dut. Tarte guzti hauek. Horlaxe kokatuta gainera. Guzti-guztia konparatu behar dut sarrerako tensio analogiko horrekin.
Begira. Ja, ez zer dukagun, ina gara dukagun. Bai, atxeen txiki bat egin behar dugu, eta gero jarrituko dugu, bale? Ja, venga. Jarraitu dezagun, ideiarekin. Hemen konturatu beharko zarete, oraintxe, bagabiltza tentsio bat konparatzen tarte guzti hauekin. Eta konparadorak egiten duten badakizue. Demagun, balio hori dagola, ez dakit, bi hauen artean. Ez dakit hau ez balio duten, bi hauen artean. Orduen, konparadoretan, konparazioa izan behar dugu hemen. Maila altuak, zeren VH altuago izan barkatu. Bai, VH altuago izan behar da, hori baino altuago izan behar da, beraz, maila altuak, eta hauek bajuak. Osa, hemen baldin badago, hau bajuak, hauek altuak. Hemen badago, hauek bat, hauek zero. Ikusten da, ez dakit bat izan behar direla bajuak direnak, eta zero goikoak. Orduen, hau, mundu digitalean gaudenez, ideia txorrekin, posibil izan behar da hemen berriz erabiltzea beste deskodetzaile berezi bat, ideia honekin, egia taula jarriko dizuet. Begira, beste gauzatxo bat. Hemen 8 resistentzia daude, 8 tarte egiteko, baina zeroan ez dugu jarriten gailurik. Hemen azpira baldin badago 0 bezala hartuko dugu. Eta etengailu kopurua da erresistentzia baino bat gutxiago. Mentxe daukagu etengailu bat azpitik, 8 izango zen hemen, ez dugu ipini. Sistema komerzial hauetan, etengailuak daude erresistentzia baino bat gutxiago. 7 etengailu daude. Beraz, hemen 7 irtera digital logikoak konparadoretan izan behar ditugu, eta hor dituko ditut horlaxe. C0, C1, C2, C3, C4, C5 eta C6. Zerotik hasita 7, 8 beharrean 7 daude. Eta honen egia taula hau izan behar da. Ia, jarri ezagun nundik hasiko naiz? C0tik, C6, zirkuito digital horrek hau egin behar du. Sarrera guzti hauen arabera, eman behar du balio bitarra gu nahi duguna. Ideia honekin. Sarrera guzti hauek zerora baldin badaude, horrek esan nahi du balioa hemen tarte honetan dagoela. Txikiena da. Beraz, hemen 0, 0, 0 izan behar dugu. Berriz, tarte honetan baldin badago, urrengoan, hau egon behar da batera. Hau bat, eta goikoak zerora. Eta zirkuito digital honek eman beharko du, honen balioa lehen da biziko tartearen naia, 0, 0 bat. Horrela egin beharko du. Urrengoan baldin badago, azpiko bia daude batera, VH altua delako, eta guzti hauek zerora. Emateko, batez ere, bat kopurua. Galtzen bazarete, horrelaxe. Urrengoa izango zen horrelaxe. Emateko 3, horrelaxe, dena jarriko ditut. Osea, 4 bat daudenean, 4garren zenbakia izango zen. 5garrena emateko hau. 6garrena horrelaxe. Eta denak bat izango zen, tarte honetan dagoela. Balio handiena, azkeneko tartean, balio digital handiena eman behar diogula. Bat. 3 bitekin, bat. 8 bitekin, 8 bat. Hauxe eta zirkuito digital deskodetzaile honek egin beharko zuena, eta egiten duena. Konfigurazio honen arabera. Badaukagu, berriz konfiguratuta beste ADC bihurgailu bat, bihurketa egiteko, balio analogiko bat, balio horretan bihurtzeko. Adibide bat egin dezagun. Adibidez, flash ADC bihurgailu komertzial batean, nun jarriko dut ez dut nahi ezabatzea, hementxe, ja. Flash ADC bihurgailu batean, ariketa, 3 bitekoa, hori bezalakoa, N 3 bitekoa, beraz 8 izan behar dugu, erreferentzia tensioa baldin bada 10 voltio, hemendik sartzen baldin bada 6,3 voltio, VH baldin bada 6,3 bat voltio, ze irteera digital eman behar du? Zen bada D? Zen bada D? Horrelaxeko galderan, ulertu garko genuke zirkuito honek egiten duena, eta da hoxe. VH da 6,3.
Tarte hau da 0-tik 10 daukagula banatuta 8 tartetan. Hor, ikusi beharko dugu 6,3 hori non erortzen den. Hemen erortzen bada, horiek egon behar dira batera. Hemen erortzen bada, horiek. Osa, ez dakigu. 6,3 bat, 6,31. Bueno, egin behar dudana da, egon honetan, kalkulatu behar ditut balio guzti hauek. Jakiteko non egon behar den. Ez? Tensio zatitzaile bat. Sin más, nik egiten dudan bezala. UBR esan dugu dela 10. Beraz, hemengo intensitatea izango zen. 10. Zati 8 R, berdin 1,25 zati R, eta hori egin behar duena da, erresistentzia bakoitzan dagoen tensioa. Osea, erresistentzia bakoitzan erortzen den tensioa, UBR, izango zen intensitate hori bider R, 1,25 voltio. Osea, egoera horretan, erresistentzia bakoitzan 1,25 voltio. 8 daude bakarrik, beraz, zati handiak dira. 8rekin txikiago izango zen, hau 256, baina kasu honetan, erresistentzia bakoitzan 1,25. Horrek esan nahi du, hemen izan behar dugula honen erdia, 0,5 erre daukagun ez hemen, markatu hemen 0,5 erre zan. Hemen izan behar dugu 0,625, bai, da? Voltio. Hemen izan behar dugu 1,25 gehiago. Jarriko ditut, kalkulak egin nahi ditut. 1,875. Hemen 1,25 gehiago. 3,125. Hemen 4,375. Hemen, baina, 5,625 uste dut. Hemen 6,875. Bale, zenbaki xelebreak, baina ideia hori da. Urrengoak ez ditugu kalkulatu behar, zeren ja, ikusten dugu sarrerako tensioa non egon behar den. Begira. VH baldin bada 6,3, egon behar da hemen, tarte honetan. Hau baino altuagoa da, hau baino bajuagoa. Orduen izan behar ditugu. Bat bezala, 1, 2, 3, 4, 5 etengailu batera. 5 etengailu batera, eta 2 zerora. Eta egoera izango zen hauxe. Azpiko 5 batera, goikoak zerora. Goiko 2 zerora. Eta zirkuito digital horrek eman behar digu hemen, 1, 0, 1. Eta D izango zen, 1, 0, 1. Hau horrelexi egingo zen. Beste ariketa batean, jarri ditzakegu beste referentzia bat, beste sarrerako tensio bat, orduen kalkulatu beharko dute ze tensio ditugun, hori argi izan, eta ikusi ze balio ematen duen irteeran. Bale, horrela xeutzi behar dugu, zeren izango ditugu aukera ariketak egiteko. Bale? Pues, hemen txegaude. Ikusi dugu bihurketa egiteko lehendabiziko zirkuitua. Bigarren batera ikusi behar dugu, bi kasutan bi nazirkuito ikusi behar ditugu bihurgailuak egiteko. Aurreko kasuan RBR eta Kelvin, hemen flash, eta gero ikusiko dugun bigarrena. Beste arazotxo bat. Bale, hau zabatu behar dut, ariketa zabatu behar dut. Adibidea, ariketa baino gehiago adibidea. Beste arazotxo bat. Bale, hemen, tensio bat sartzen da, tensio hori konparatzen da hauekin, hauek aldatu beharko dute beraien egoera, gero zirkuito digital bat dago, hemen, badago, urratsa bat daude hemen diko nuntzaile gatzeko. Eta laborategian ere ikusitzen duten operazionalak badauka bere SU rate, ere bere denborak eta... Hau da, zirkuito bat daukagu hemen tensio analogiko bat, demagun hau dela, VH, hau zala, eta VH jarraia da. Naiz eta guk hemen puntu hori hartu, tensio analogikoa aldatzen dago. Guk tensio hori hartu dugu, eta nahi dugu zirkuito honek bere eragiketa egitea, hemen, baina bere denbora behar du. Osa, bere denboratxo bat igual behar du hemen, denboratxo bat egiteko, ez dakiz eman nanosegundo edo milisegundo edo. Eta hau aldatzen dago. Hau aldatzen dago, eta honek behar du bere denboratxoa gauzak egiteko. Alba da, joder, sartu dezaiogun honutza, balio hau egonkortuta. Egonkortu dezagun. Puntu honetan, hartu dezagun balio hau, eta pasatu dezaiogun honutza, baina egonkortuta horrelaxe.
Horrelaxe. Sarretako seinaloen jarraitu ezala igotzen, baina nik honi pasatu behar diot puntu hori hartuta hortxe. Denbora guzti hau izan behar du bere aldaketa edo transformazioa egiteko, bere bihurketa egiteko, urrengo periodoan puntua hartzeko, berriz hau ere egonkortzeko balio horretan, denbora emateko zirkuituari bere aldaketa egiteko. Hoi behar dugu, hoi behar da, bide honetan seinale jarraia. Hemen behar dugu, hartzea balio bat eta mantentzea. Behar dugu hemen muestreatzea retener, hold. Ingelesez hold, erderaz retenedor, eta iztegian atxikipena, edo atxikitzea, edo atxikipena, esango diot. Retenedor, hold, hau da hold. Retener, atxikitu, enuen ezauten hitzori. Retenedor ere erderaz zarra egiten da, hold, ingelesez hobeto, behar dugu. Hori ez gertatzeko. Horregatik tensio honi VH esaten zaio. Honi, VH, hold, nagolako. Horde nola egin behar dugu hori. Kargatu dezagun kondensadoretxo bat, balio honekin. Kargatu dezagun kondensadoretxo bat. Superazkar, erresistentzia gabe, kargatu dezagun. Hemen sartzen zaion VA, analogikoa ez. VA, edo hemen, VA. Kargatu dezagun, baina bakarrik momentu zehatz batean. Hau da, jarri dezaiogun, eta gainera, aizue, hemen hau sensiblea denez isolatu behar dut buffer batekin. Buffer batekin isolatu behar dut VA. Bakizu honek bakarrik isolatu egiten duela. Yes, onitzago, bakatu. Isolatu behar dut, VA onutzaile gatzeko. Eta kargatu behar dut, momentu zehatz batean, etengailu batekin hemen. Hemen erresistentziarik ez dagoenez, hemen hau izten badut, momentu txiki bat, izten badut, bere ala kargatu behar zaigu, baliontara. Eta irekitzerakoan, isolatuta geratu behar da, tensio hori mantenduz. Hori ere isolatzeko mene beste bufferra jartzen badut, kasu honetan isolatzeko hau, hemen jartzen dugun eretekin, hau egin behar dugu. Balioa hartzeko, jarri behar dugu hemen etengailu bat. Eta gainera, bere agindua irudikatzeko hemen sarrerako seinale bat. Hemen. Irudikatu behar dut. Hemen denean bat, hau izten da, eta denean 0 irikitzen da. Gauza da, denbora txiki bat behar dugula. Demagun, hemen irudikatzen badut hemen. Hemen digitala, Nik nahi badut hemen balio hori hartzea, hor, pulso txiki bat. Badidali behar diot, hau izteko, bere ala kargatu behar da baliontara, VA, Eta irikitzerakoan hor geratu behar da VA, isolatuta. Bueno, VA balioa, baina VH esan behar diot, hold. Zeren hau, honek jarretu behar du horrein igotzen, baina hau hold geratu behar da hemen. Urrengoa, hemen. Eta horrelaxe, muestreo frekuentzia edo periodo bakoitzen, agindu bat, hau kargatzeko, eta seinalea mantentzeko finkoa, honek bere lana egiteko lasai asko, denbora guzti honetan, muestreo denboran. Muestreo periodoa, laginketa periodoa TM jarriko dut erderaz. Orduan, hau, ulertu dugu, nola egin dezakegun, behar du bere denbora behar duenez, aizue. Hautsi behar dut tensio hori ratotxo bat, periodoan, hautsi behar dut. Track and hold, ingelesez, track and rock and roll, bai dirudi. Track and hold bloketxoa, eusteko eta muestreatzeko. Orden ja bagabiltza, bihurketa honetan beste bloketxo bat hemen jartzen, hau galditzen badegu gaur jarri berko zen. Bale? Hoixe da, tarte doikuntza, atxikipena, blokea edo track and hold esango dio, negin galdetzen badizu track and hold jarriko dut, eta bere eskema hoixe. Orduan, sistema digitalak nahi duenean balio bat
Digitalizatzea, agindu bat bidaliko dio, frekuentzia muestreo edo FM frekuentziakoa, honi balio bat hartzeko, honi bihurketa egiteko eta sartzeko. Urrengoa, tak, honek kontrolatu behar ditu guztiak, denbora horrekin. Honuntza M, sartuko zen, frekuentzia horretara. Ideia simple honekin. Kondensadoretxo bat kargatu balio horretara eta mantendu isolatuta bi bufferrekin. Berez operazionala leku guztietan, Elegante. Vale. Azkeneko ideiatxoa, ikusi aurretik bigarren zirkuitu hau egiteko. Hemen, bagabiltza balio hori hartzen eta mantentzen. Eta ikusi duzue, borobildu dugula balio gertuena dagoen balioa. Osa, borobilketa bagabiltza egiten hemen txe. Balioa baldima dago tarte horretan borobiltzen dugu balio hortara. Baldima dago tarte honetan hortara. Osea, balio guzti hauek, hemen erortzen diren balio guzti hauek jartzen ditu hemen. Errore bat gabiltza egiten. Kuantizazio errorea. Kuantizazio urratxan, borobiltzen dugunean, errorea. Horrek izen bat dauka. Kuantizazio errorea. Eta erraxa da kalkulatzea. Zen errore hori da, gure tartea zati bi berren, Hori porzentaia bezala jartzen baldin badugu, zati bi berrene, hauxe izango zen. Kuantizazio errorea. Parametro garrantzitsua. Eta ideia bat izateko, zer errorea gabiltza egiten n bit kopuruen arabera, kalkulatzen baduzue. 8 biteko errorea, badakizu zer errorea ateratzen den, 0,4. Ja, 8 bitekin bakarrik, egiten digun errorea borobiltzen ideia honekin, badirudiela, jode, zer errore, zer seinale zagarra. Ez. Gordetzen ari garena digitalki, gehienez errore hori izan behar du. 8 bitekin bakarrik. 3 bitekin bai, hau tarte handia gara, baina 8 bitekin 256 tarte ditugunez, errorea da hori. Estandar hau nahiko txikia da. Hau ere oraindik 10 bit erabiltzea ere oso gutxi da. Kasu horretan, errorea izango zen 0,1 baino txikiagoa. Eta beste estandar bat da n 12 bit erabiltzea, eta kasu horretan errorea da 0,02 baino txikiagoa. Ja 12 bitekin bakarrik. Orduen, nahiz eta ideia honetan badirudi, jode, errorea gabiltzala egiten, puntu finitoak hartzen, hemen borobiltzen, ja, 12 bitekin errorea zai, zurri txikia. Kuantizazio errorea, bale? Portzentaian bezala jarritako borobilketa hori. Eta haien txegure gunuke. Atalau? Bale. Orduen, orain ikusi dezagun, hau egiteko bigarren ideia komerzialki aurkitu dezakeguna. Zirkuito bat, sartzen digutela tensio bat, tarte batean, eta lortzen dugula balio digital bat. Eta honekin flipatu behar duzue. Nik ere flipatzen dut. Baina eske elektronika horrela da. Begira. El convertidor de aproximaciones sucesivas. Ondoz ondoko bihurgailua. Begira. Izenburua jarriko dut, eta pixkanaka, ideia hartzen dugun. Adibide batekin egin behar dut, eta guk ere galdetzen badegu nola funtzionatzen duen, adibideo jartzazue azaltzeko zeren nahikoa izan behar da. Flash ADC, orain, ondoz ondoko bihurgailua. Bigarren aukera mek. Lua. Ondoz ondoko bihurgailua. Helburua betikoa. Tensio analogiko bat. Eutxita, VH. Sartze behar zaigula hemen. Ez dakizen bat dezimalekin. Eta helburua da hemen digitalizatzea. Digitalizatzea 4 bitekin adibidez. Adibidea honekin egin behar dut,
de 0. Vale, pues badakizu zer egin behar dugun, begira. Pum. Momentu batean hemen tensio bat ailegatzen da, tak. Urrengo periodan, menstrua periodan, ailegatuko da beste bat. Baina demagun ailegatzen da, hemen txe, hemen. Denboran ailegatzen zaigula hau ailegatzen zaigula, VH. Eta denbora hau daukagu, bihurketa hau egiteko. VH, balio ontak, ez dakizema balio den. Vale. Begira. Bakizu zer egin behar dudan? Begira. Hemen, VH azpirago. Zirkuito elektroniko bat hartu behar dut hemen. Zirkuito digitala. Zirkuito digital bat. Dituela, lau irtera. Lau irtera. Eta begira, hau egin behar dut. Osea, bihurtu beharko dut balio bat, balio digital batean. Hemen, zenbaki txikiena da 0. Zenbaki handiena da denak bat. Erdiko balioa, digitalki, erdiko balioa, bakizu zein dan digitalki? Bat eta hauek 0. Adibidez, bat ez da 0 dala 8, osotara 15, osea, erdiko balioa, tarte hortakoa da, digitalki da, bat 0. Orde, lehen urrats batean, lehen urratsan, jarri behar dut, lehendabiziko bit hau, garrantzituena, hemen, hemen barruan. Jarri behar dut batera. Eta besteak 0-la. Erdiko balio bat hartu behar dut. Digitala. Zertan nabil? Eske, konparatu egin behar dut. Ikusi behar dut. Balio hau dagoen, hori baino txikiago edo hori baino altuago den. Orden, konparazio egiteko, begira zer egin behar dudan. Hartu behar dut hori, bat 0, 0, 0. Gogoratu zertan gabiltzen. Balio analogiko bat bihurtzen digitalera. Eta esan dugu, bega, hartu behar dut balio digital bat alazar, bueno, erdikoa, bat 0, 0. Eta honekin konparatzeko dela analogikoa, bihurtu behar dut hau analogikora. Osea, bueno, bai, venga, marraztu behar dut. Bihurgailu digital analogiko bihurgailu bat. Bihurtzeko erdiko balio digital hori, tarte hontan balio analogiko batera. Eta honein egin behar dut, honekin konparatu. Honekin konparatu, konparadore batekin, beti bezala. Adibidez, demagun tartea dela 0,8 voltio. Eta hemen sartzen dela 3 voltio. Lau 0,00 izango zen 0,8 voltio hortako 4 voltio. Eta 3 txikiago da. Hemen daukan 4 voltio, konparatzen dut 3kin. Hau txikiago da. Orduen, konparadore honekin nik badakit hau txikiago eta altuago den. Orduen, hau bihurtu dut, demagun adibide bat egin behar dut. Adibidea, demagun uberref dela 8. Adibidez, bost, bai. Uberref demagun dela 5. Adibidean. Nun jarriko dut. 5 voltio. Orduen, bihurgailu honetan, hemen daukagun tensioa zein da? VDA, hoi zer da? Bihurgailu honetan, hau bihurtzen badegu, zer da? Pues tarte guztia zartzi zortzi, tarte guztia zati zortzi, bider balio hau da zortzi. Bider zortzi. Eta hori ateratzen da, zati, barkatu. Tarte guztia zati biber N. Adibidean nabil egiten lau bitekin. Zati 16. Orduen hau da, 2,5 voltio. Hemen zango genuke 2,5 voltio. Da, Marko? Bai. Orduen begiratzen, banabil konparatzen hau, erdiko balio honekin. Eta erabakia hauxe da. Balio analogikoa. Erdi hori baino altuagoa baldin bada,
batera jarri dugun lehendabiziko bit hori mantenduko da batera. Aldiz, balio analogiko hori azpiko erdian baldin badago, lehendabiziko bit hori da 0 bat. Lehendabiziko erabakia. Kasu honetan, adibide honetan, demagun VH dela zenbat egin dut, adibidea, utzi zaila berdina jartzen, 3,3. Demagun VH dela 3,3. 3,3 bat, voltio, ez dakit. Pues kasu honetan, VH altuago denez, 2,5 baino altuago denez, horrek esan nahi du, honen bihurketan bere lehendabiziko bita dela bat. Eta horrela esan behar diogu. Hau, altuago denez, esan behar diogu iterazio horretan, deiru dela bat. Bigarren urratsan, utzi behar dugu lehendabiziko bita ja erabakita batera, eta egin behar dugu berdina besteekin, urrengoarekin. Hartu behar dugu erdiaren tartea eta erdibitu behar dugu. Bere balio erdikoa da batera jarri probatzeko, eta hauek 0ra. Honen balioa, hau da 8 dela o 12. 12. Bihurtu behar dugu tensioa konparatzeko. Bihurtzen badugu tensioara, urrats honetan, VDAZ da, tarte guztia, zati biberrene, dala masei, bider, 12, hau ateratzen zait, 3,75 voltio. Berriz erabakia hartzen dugu. VH, hau baino altuagoa baldin bada, hau batera. Berriz VH, txikiagoa baldin bada, bit hori 0ra jarri berko dugu. Change. Edo bat, edo 0. Zer gertatzen da kasu honetan? 3,3, hau baino txikiagoa da. Horrek esan nahi du, bigarren bita 0 dela. Batera jarri dugu probatzeko, konparazio horren ondoriz ikusi dugu hor dagoela. Badakizu zertan gabiltzan? Matematikoki. Hortan gabiltza. Tartea. VH 3,3. VH bost eta 0. VH hemen. VH. Lehen da bizti hartu dugu erdiko balioa. Eta konparatu dugu honekin. VH hemen baldin badago, esan nahi du digitalki, lehen da biziko bita bat dela. Urrengo urratsan. Tarte hau, badakigu hemen dagola, bigarren urratsan egin duguna. Horen, erdiko balioa hartu dugu, bat 0,0 da tarte honen erdia, eta orain, txikiago baldin bada, hemen dago, handiago baldin bada hemen. Txikiago baldin bada, digitalki esan nahi du 0 dela. Bale? Urrengo azegin behar dugu. Tarte honen erdia. Eta aukeratu goian edo behan dagoen edo ez. Erdia izan behar dago, jarraitu ezagun. 3. urratsa. Hau badakigu bat dela. Hau 0 dela, probatu behar dugu 3. bita, batera, bestinekoak 0ra, honen balioa da 10. Horregatik izaten zaio por aproximaciones sucesivas. Ondoko zon, bale. Bihurtzen dugu digitalki, VDAC, bost zati 16, bide 10, eta hau, 3,2 bost. Bost voltio. Hoi, konparatzen baldin badegu, ikusi behar dugu, batera dagoela, zeren VH altuago denez, bit hori batera. Dago, egongo zan, hemen bezala, bera. Horkoian egongo zan. Tarte honen horkoian. Beste aukera izango zan hau, ez da bete, beha jarriko dut, 0. 3. urratsan honetan badakit nik, lehen da biziko bitak horiek direla. Eta azkenekoan, berdina. Hau zan, 0 bat, eta azkenekoa jarri behar dut batera, eta erabaki beharko dut, edo bat den, edo 0 den. Berdina. Hau bihurtzen dut. Hortara, hau zen bada, 8,3. Bihurtzen dut tensiora, bost zati 16 biden 11, 3,4, ui, erberut, zemak izakar bat, 3,4, 3,7 bost, voltio. VH altuago baldin bada, DAC, hau batera.
eta VH bajuagoa baldin bada, hau 0-ra. Eta zer gertatzen da? VH bajuago da, ez? 3,3 denez, orduen, hau bajoa denez, hau, 0-ra, barkatu. 0-ra. Zenbaki bitarra da, 1, 0, 1, 0. Eta hau bukatu behar dugu puntu honetan. Horlaxe. Zirkuitoa ez da ikasi beharko, Eskema emango da, eta galdetuko da nola funtzionatzen duen, eta hemen modu eberena da adibide batekin egitea. Orokorrean jartzen badegu ez dira gauzak horren argi ikusten. Adibide bat jartzazue, eta horrelaxe azaldu. Orduan. Hau, hauntu behar dut. Denboran. Orduan, konturatzen zarete zertan gabiltzan. Osea, bagabiltza muestratzen seinale bat superazkar, tak. Osea, tak. Osea, tak. Osea, da superazkarra. Hau da, muestreo periodo bat, takize frekuentziakoa. Eta, gauza guzti horiek egin beharko dugu denbora txiki honetan. Joder. Osea, denbora honetan, eman beharko digu denbora iteratzeko 4 aldiz, osea, n aldiz, horretan. Hau da, muestreo periodo hori, argi da, izan beharko dela, pauso, bakoitza, hemen, behar dugun, horri tebi deitu behar diot. Tebi, hau iri tebi, egin beharko dugunez, 4 aldiz, hau da, n aldiz, bilko purua n aldiz, muestreo periodoa izan beharko da, hau baino altuagoa, ikusten duzu ez, denbora honetan denbora mateko, aldaketa hori egiteko. Edo da, frekuentzia ikuspegitik, F2 deitu behar diogunu, ikus behar dugu, frekuentzia, honen frekuentzia izan beharko dela, n aldiz handiagoa muestreoarena. Hauxe. Bai, uste dut horrela dela. Hoi da. Ikusten duzu ez? Hauek ez daude ikasi beharrik. Eskematxoa argi izan da, eta ulertuta zer gertatzen den, hau hemendik atera dezakezue. Hauek galdetu daiteke, Horrasiko ariketak adibidez egongo dira. Adibidez. Bueno, ez, ikusiko ditugu ariketak. Ez dut prestatu, bakarren bat. Bai. Adibidez, demagun bihurgailu bat, ondoko bihurgailu batek, muestratzen dituela kilohertzio batera. 2 kilohertzio. Muestratzen dugu 2 kilohertzio. Segundu bakoitzan, 2000 aldiz. Bai, egin dezagun hori. Eta galdetu dezakegu, bale, ondoko bihurgailu bat erabili behar dugu. Eta honen frekuentzia horrela irudikatu behar dugu. F2 hemen izan behar du erleju bat, CLK2, F2koa, hau dena kontrolatzeko abiadura hontara. Eta galdetu dezakegu, zein da F2 minimoa? Egoera honetan, erabiltzen baldin baditugu 8 bit. Hori izan beharko zen. Pues, frekuentzia muestre honekin, atera beharko gugenuke TM, 1/2000, eta frekuentzia. Tebi izan beharko da hori zatiene, gehienez. Tebi izan beharko da hori zatiene gehienez. Tebi izan beharko da gehienez. Tebi, bai, zatiene. Denbora horretan sartzeko. Eta frekuentzia, pues hemendik ere aterako genuke. Bale?
N izan da 8 bit. Bueno, horrela xutziko dugu, aterako dira zalantzak eta gauzak. Vale, eta orduen, bertan utzi behar dugu, eta orduen proiektuarekin jarretzeko ideia bazten duten batzuk, aprobetxatu ezakegu.